Bueno, eta orduan hemen daukate kubo handiago bat, eta hemen ikusten dugu, bueno, neurtzen dula alde batetik 8 zentimetro, bestetik beste 8, eta goraka beste 8, orduan 8 bider 8, 74 bider 8, 512 zentimetro kubiko. Ia, pixka bat alderatzeko, 1000-ara iristeko, bi hauek gehitzen baldin badizkiogu horrela idei pixka bat egiteko, eta beste bi jartzen ditugu hemen, eta idei bat horrela izango ez du oso ondo koinziditzen, baina horrela gutxi gora bera izango litzateke espazio honek okupatzen duena. Eta honekin azaldu nahi izan dut, edo adirazi nahi izan dut regleten beste erabilera bat, bidarketak eta batuketak eta zenbakikuntza lantzeaz gain, azalera eta edukiera lantzeko ere aukera ematen dutela.